Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri Galde Gazte saiora. Bosgarren denboraldiko azken saioa garauko dugu honezkero, eta bosgarren denboraldi hau borobiltzeko, Bergarako goi mailako kirolari bat ekarri dugu gurera. Mikel Aristi txirrindulari bergararra. Kaixo, Mikel. Bueno, azteko eta behin, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Eta, bueno, ziruditzen jatzu, ikasliak eurak kasetari lanetan jartzeko programa hau. Bueno, pentsatzen gait ondo dagoela, erabe esperientzia berri bat eukitzeko, eta, bueno, seguru ikasiko dela, esperientzia honekin. A ber, ze galdera ekartzen da bien, ezta? A ber. Oso ondo, gaurko gure hiru protagonistak Bergarako Arantzadi ikastolati datoz, Amaia Zabala lankidea ja egon da eurekin, ezagutu ditzagun. Kaixo Jokin, bai, horrela da iritsi da gaurko ikasle taldea eta badirudi gogotsu datozela gainera. Bueno, kuadrilla, ongi etorri Goienara, zer moduz? Eskerrik asko, hemen ondo, pizkat urduri eta hona etorri autobusian pizka berandu helduga, baina goguak hasteko. Bergarako Arantzadi ikastolati zatoztete eta Mikel Aristi txirrindulari elkarrizketatuko dezue. Konta iguzue pixka bat, zer dela eta aukeratu dezue, Mikel? Bueno, hemengo batzuk txirrindulari xaga, eta interesgarria pentsatzen jaun gai bat zan, eta, eredu bat pentsatzen jaue bai. Pentsatzen dut orduan txirrindulariak egonda hemendi, asko izango dezuela gaur Mikeli galdetzeko, eta gaurko taldeak aurkezpen bideo bat ere prestatu du, eta horrekin emango diogu saioari hasiera. Guaz Aitor, Mare eta Lier, Deba Etxeriko Arantzadiko ikasliaga, eta Mikel Aristiri elkarrizketak inizor. Mikel Aristi Bergarako lokatu taldean hasi zen, mentxo momentuan Euskal Miliozekin dago. Eta pentsau aproposa dela bere elkarrizketia itxia, profesional mailan korritzen da delako eta Bergarakoa delako. Bueno, hortxe zautu itxugu, gaurko gure hiru elkarrizketatzaileak, galdera luzea ekarri txusta inba galdera, baina, lehenko galderean ikingo dutzut. Mikel Bergararra, txirrindulari profesional honezkero, noiztik bizikleta gainean? Beti dani. Oso txiki izan nintzela trizikluakin, da gero bizikletiakin, baina beti bizikletan. Lehenko horreitzapena bizikleta gainean. Bai, horreitzapenak eta argazkixak, dana bizikletan. Oso ondo, venga, ikasleen txandantxe. Betianik izan duzu argi bizikleta gustatzen ziteizula eta ez baloia esaterako? Bai, beti fijau izan naiz bizikletan, da hori da gustatu izan jatena. Bai, konpetitzen hasi nintzen nian, da bai itxa umetan be bai. Da, baloia saiakeran bat inean, beste kirol batzutan, baina nintzen moldatzen. Eta zenbat urtekin hasi zinen korritzen? 12 urtekin hasi nintzen, Bergarako lokatza ziklismo eskolan, eta, ia urte pila da, korritzen, eta, horroitzapen hona dauzkat, hasierako urtearek eta politxak izan ziren. 12 urtekin izan duzu lokatza ziklismo eskolan, aldez aurretik ezauen aukeraik bertan parte hartzeko edo? Ez, oin ikusten ditut, mutil gaztetxuak eta hola, baina guri emutez oskuen aukeria zan 12 urtekin, eta hasieratik karrerak itzen ginen. Eta, al izan eban momentuan apunta honetzen. Zugati balitz, lehentxu hau hartuko zinen, ezta? Ni nahiz akordatzen, baina esaten da gurasuak pelma da honen mune hola. Oso ondo, ikasliek galderez aparte, bidixo batzu prestatu dituzte zu hobeto ezauketako, eta zuru txikitatik bizikleta gainean ikusten zintzuen pertsona bat ekarrera be. Guazen ba. Ikaslia esan baino lehen, udaleku batzutan, nik eramaten dituen adin desberdinetako umiak gauza desberdinak itxera, bera puntu zen, eta eraman dituen irtera baten bizikletan arrasaten atrebidez. Eta, horrein izan txikixena, holako kasko hundi batekin eta aurpegi alai batekin, zuinean nausixen atzetik bizikletan, eta, sekulako ilusine aurpegi zaten, ez? Eta horre ikusine baina txirrindulera izateko grina zaukara. Bera igual horretziko da, anedota horretaz. Horretzen zara, Mikel? Horretzen zara? Kontu eguzu esperientzia hori zako izan zen. Urte asko dira eta eneiz ondo akordatzen, baina bai
geratu ginela polieportibotik irten ginen, talde nahiko handixa, eta egualdi oso txarrin zegoen. Udia zan, baina espot gezki nik uste egun hori dela, euri asko zegoen. Eta zu hor nausixenen atzetik, ez da, errubera altzera zen, ez da? Hori da, bai, seguru. Eneiz ondo goratzen, baina seguru gola izango zala. Oso ondo, bazen. Bueno, urte asko zabiz bizikletan, baina eta afizionauetatik profesionaletara saltua behin zinun. Erreza izan zen salto hori, eta oztopa ondisa dare. Bueno, azkenian nik urte bete inean afizionauetan, eta gero eukinean aukeria profesionaletara pasatzeko. Bueno, saia izan zen, ze oso gaztia nintzen, profesionaletan nivela oso altua zen, eta kostein jaten martxa hori hartzia. Gero, bueno, gure ekipuak desagertu inzan, eta berriz afizionatutara jetxi behar izan nintzen, beste urte bete, eta gero berriz profesionaletan oin arte, ez? Baina, bueno, saia, nik uste bizitza honetan saia dana ala saia, baina, bueno, saiatu inbida da, eta gogu baldin badago, eta benetan zehozen nahi bada, lortzen da. Oztopoak aipatu ditugu, zeharka, Asier Arroza badauko beste mesutxo bat zuretzako. Berak erakutsi da oso profesional ona dela, oso kementsua eta talentu asko daukala, baina mundu horretan, oso mundu gogorran txirrindularitza beste gauza begia da suertia. Eta nire nik opa nahi dutzat suerte asko ukitzia. Suerte, Mikel! Sortia padotzu. Izan bez, sortia hemen aldagai ezinbestekoa da, ez? Bereziki eliterako kirol askotan, baina esango nuke txirrindularitzan bereziki edo. Bai, azkenean karrera baten edo entrenatzen edo faktore asko sartzen dio jokuan, eta erozein momentutan erorketa bat edo lesino bat edo gaixotasun batek dana pikutara bialtzen da, ez? Orduan, bueno, eskertzegat, Asierri sorte hona, baina, nik esaten dut askotan suerte txarra ez eukitziakin nahiko izaten dela. Nire aldetik ahalik eta onduenin, eta suerte txarra ez padago, bintzate hortxe biliko gala. Esaten dut, sortia bilatu biharreko zerbait joe badala, ez? Lan barik gero askotan ezinbesteko dala, ez da? Bai, lan egin da, hori argi dago, baina gero hori, dago hor komponente bat, nola suertia, eta beharrezkoa da. Eta oin arte eukidozuzuk sorterik, edo zela ikusten duzu? Bueno, nik uste danetik eukidotela, ez? Zoritxarrez gehiago akordatzera, suerte txarra eukidozunean, baina bai, nik uste suerte hona eukidotela. Ni zoriontsu naiz, txirrindularitza munduan jarraitzen dutelako, eta, bueno, gustora nago, ez? Baina egisa suerte txarra eukidogula, noiz idan behin. Ederto, jarraitxo ikasleekin. Bueno, Afrikan lortu zinen zure garaipen profesionala, eta zer sentitzen da garaipen hori lortzerako ganta? Bueno, izan zen garaipen bat berezisa, oin komento duguna gaitxik. Netorren oso urte txarra pasatzetik, gaixorik egon nitzelako. Eta, bueno, karrera hori irabazine ganean, izan zen temporada oso hasieran, eta izan zen oso garrantzitsua hori, berriz motivazioa eukitzeko eta ikusteko zure burua berriz hor aurrian, ez? Urte txar baten ondoren, izan zen politxe izan zen. Eta 2017an Turkiako itzulian sekulako zertako hartu zinun, eta orduko zein oroitzapen eduko zu? Hori 2016 izan zen. 2016ko Turkiako itzulian, goratu guzu? Karreria ziberri zeuan, eta goia zen bide bastarretik, eta motor bat zeuan, karrerako motor bat zeuan antxe, kruzen bat izten edo, ez dakit, nahiko gezki zeuan lagata, eta nire aurrekoak eskibeu zeuden, baina niri ezostan denpureik emun. Joi noan motorra, bastante min asko hartu noan, eta gogorra izan zen,
junitzen ospitalera eta ambulantzian enitzen komunikatzen ambulantziako jentiakin, inglesez zekixen. Frantzesa oso gutxi dakit, baina frantzesez zekixen, eta ospitalian bakarrik mediku batek zekixen inglesa eta oso gezki. Orduan, izan zen gogorra batez be alde hortatik. Ez ginen ulertzen, erak be ez zekixen ondo, eta bai, gero izan zen situazioa rarua. Ez zeren ainoitu eta igual txirrindularitzara, gero egon zosten komisarisa batera, esplikatzera zer gertau zen, segaitxik eukine ban istripu hori, ez. Eta gau, traduktore batekin, izan zen erorketak gertatzen di eta min hartzen duzu, baina izan zen situazio bat gogorra beste gauza guzti horregatik. Erorketan ostian infernu txiki bat bizitzen zinun orduan, ez? Osa, sangleike, horre muga lingüistiko gatik. Bai, igartzena hori sentitzen egan... Potentzia hori, ez? Potentzia hori, ezin zinun esplikau, gero hori horre poliziak ez, nahi zeben... Mastakit zaitxo, baina nahi zeben kulpable bat topau. Errudun baten bila zoiezen eta berzu izen alzinean edo? Bai, zeben ulertzen, zala, karreretan gertatzen den gauza normal bat, ez? Eta, bueno, izan zen situazio bat gogorra alde hortatik. Guazen albiste horretara. Oindala gutxi be egon za Kataluniako boltan eta zure izena behin baino behitxotan entzun dugu. Gustora zare maitziakin? Bai. Pozik nago. Nik uste maitze txukunak lortu nitxula. Baina, bueno, nik nire helburua irabaztia zen eta, bueno, ondo dago, 5. inoarako 2 aldiz, baina, bueno, zehose gehiago, beti nidot gehiago. Hori da, kirolari zena, ez da? Kompetitibua, oso ondo. Bueno, eta zuk lortu duzun garaipen danetatik, zein izan da zuretzat garrantzitsuena? Ez dut bat bakarra gordetzen, bueno, dare momentu batzuk, suerte txarragatik edo gauzak estielako irtetzen, momentu zaiak pasatzen dituzu, eta horren ostian garaipen bat horrenean, hori pixkat dana astu itzen da, ez? Orduan izan leike Afrikakua edo adibidez berriz afizionagoetara jetxin itzenean, laukizen lortu neban lehenengo garaipena, berriz ikusten duzunean zure burua berriz aurrian zarela eta bueno, berriz posibilidadiekin garaipen horrek die gordetzen ditutena. Eta talde askotan ibiliza eta asko euskaldunak izan dira, eta Fundación Euskadi, Delko, Euskadi Muriaz, zera zuretzat euskal taldietan ibiltzea? Euskal taldean ibiltzea berezisa etxia mesela sentitzezalako, eta nahiz da beti atzerri izan egon kanpoko karrerak eta egiten, beti etxeko giro hortan mobitzeza, hotelian zarenian edo karreran bertan, niretzat taldean jutia, karreran jutia, eta euskeraz komunikatzia, beti sentitzeza etxetik gertu hau, berezisa alde hortatik. Eta gustora jarduzu zure taldeak? Bai, oso gustora. Hau da, niretzat 2. urtia eta oso ondo, oso giro hona dago. Deportibamente emaitza ona gabiz lortzen, grupo oso politxa dugu eta oso gustora gare. Euskadi Muriaz aipatu zuela, Mikel, Euskadi Muriaz bere prozesua bizi behar izan da, probat salto itxeko, ez da erreza, ez? Txirrendularitza munduan goi mailan ibiltzea, ez da? Ez da erreza, ondala urte batzuk horre krisisa etorri zanean, guri afektau zozkun, talde pila bat desagertu inzien, da honek die talde berrixak irten dienak, baina egora hortatik. Eta, Jon Odriozola dela gure taldeko zuzendaritza, berak lan asko indau, oso horrin lan, eta junda pausos lortzen, eta doka hor taldia ez. Ondion badauela, ez da, Argena hobetzeko, baina bide desente indabia Euskadi Muriaz. Bai, hobetzeko beti dago zer hobetu, baina oinarte indaben lana
sekulakoa izan da, lortu du talde bat oso txukuna, eta momentu zail baten. Zoriontzekoa da. Bai. Oso ondo. Hemen lorpen ez diar dugu, baina horra heltzeko lana handia egin duzu. Nolakoa izan da? Lana azkenean entrena egin da, asko, zaindu, deskantzau, eta pazientzia eduki eta buru gogorra izan behar da, Hontan, egun txarra asko pasatzen die eta egun honak oso gutxi. Nahiz da bat heltzen denean txar guztiak hasten dien, baina lana eta lana. Eta besteik. Hori da titularra, lana eta lana. Eta gaur egun zein entrenamendu egiten duzu eta nondik ibiltzea entrenatzen? Danetik batzutan tokatzen da luze entrenatzia, beste batzutan lasai, poliki, danetik egin behar da. Momentu bakoitzean tokatzen dana. Eta hemengo inguruan ibiltzen naiz, etxe inguruan. Hemen dauzkagun portutan, kostaldera gustatzen jat asko jutia. Eta noiz behinka gutxio, baina Gasteiz aldera, edo pixkat aldatzen ibiltzia. Eta nolakoa da pelotoiko goeria bizitza hori? Kontauko zenuke esperientzaren bateo? Pelotoian? Bai. Bertan jutia esaten duzu edo... Pelotoian gora desberdinak egoten die. Tranquil goia zenian da bata besteakin berbetan juten ga. Normalian harremana honi izaten da gure artekua, ez da egoten aparteko eser txarrik. Eta gero beste batzutan askar junbia denean da bidia estua eta okerra denean beste egoera bat izaten da, danok aurrera juteko gogo hori, danondako lekuik ez da egoten, da beste tensio momentu batzuk bizitzen die, danetik pixka bat. Eta zure taldekoekin zelakoa da bizitza edo? Karreran da esaten duzu? Bai, eta karreraz kanpo autobusian edo karabanan edo. Azkenean lagun talde bat, saiatzen ahalik eta onduen pasatzen, eta serixo onbia denean da karreran konzentrauta, danok serixo gare, baina azkenean bata bestiakin biziga, denpora asko pasatzen du batera, eta saiatzen ondo pasatzen, bromak eitzen, ahalik eta gustoren egoten. Familia txikitxo bat, ez da? Hori da. Oso ondo, Mikel, beste ikasle beste pertsona bategana, bizikletak die hemen, ziklismoan, bizikletekin aspaldixen lanien da bilen pertsona bat, a ber, zer daukon esateko. Bueno, pues Mikel, yo le conozco a él desde que era un chavalito, desde que empezó ahí en Benjamines, con 9 años aproximadamente, que empezó ya un poquito a ir por aquí, a ver todo el punto. Luego para mí Mikel es una persona que tiene una relación muy buena con él, son una persona muy noble, de la que le puedes contar cualquier cosa y tienes una confianza plena en él. Y bueno, sí me gusta darle un mensaje de ánimo, que siga las cosas como está haciendo y que sobre todo como persona que siga así. Antxe, Jesus Martin, zein da Jesus Martin, azali guzu, ezagutzen ez dugun ontzako? Jesusek duka denda bat Bergaran, eta bizikleta denda bat, Ibi Kirolak deitzen da, eta asko lagundu dozta, ez? Beti asko juten naiz bere dendara, eta harremana urte askotik harremana ona da. Bai, ez? Eta bere mesua, animo asko muten eta zuan sinisten da bera, hemen gertuko zuan sinisten da bide. Baina norberak sinisten da beste ba. Hori da, bai. Konfiantzia oso importantia, bai. Oso ondo. Eta txirrindulari batek bazuk denbora asko pasauko daue etxetik kanpo, ez da erraxa izango familiako gintza eta bikote erantzatu bai. Eta nola bizi dozuzuk hori? Nik uste
guretzat gogorra hala, kanpora juten ganondako, baina egisa da, etxean geratzen dana beti geratzen dela itxointzen, ez? Eta horrendako gogorrago izango dela. Eta, bueno, oitu itxesa. Ni hasi nintzen 2013an gutxi gora bera asko bidaiatzen, eta, bueno, ja urtiak pasatu di eta bagoiaz oitzen, ez? Baina, bueno, batez be helburuak ez ditutenian lortzen, edo momentuak ez dienian oso momentu erresak, hor pasatzen da okerra, ez? Gauzak ondo doiaztenian, bueno, dana erresauta hobeto. Eta hainbeste denbora kanpoan bidaiatzen da entrenatzen eta daukozu parrandan ibiltzeko astirik edo? Bueno, topatzen du, baina gutxi, bueno, da guk daukun bizitza mota hori ez dauka kabide askoik gure egunerokoan, eta, bueno, gaztia naiz, eta azkenean hori behin inbia da, lagunekin da egon, baina, bueno, saiatzen naiz opor garaixan itzen, eta momentu puntual batzutan, eta, bueno, aprobetxagu momentu horrek, eta gero berriz buru belarri nerera. Bueno, eta hemen bai daukazu txirrindulari bat lider, eta ze gomendio emango jatzune liderri? Niri aspaldi eman sosten bat, eta disfruta ben biozu. Disfrutau, aldik eta geixen, eta gauzak gustora egin. Beti berbeitzen da lana, entrena, hori dana gustora itxia. Eta hola lortuko zu, zure helburua. Eskerrik asko. Izen behar txirrindularitzak baduko, oso gogorra izatearen fama, eta oso ospe horrek apur bat bai, beldurra emun aldagoela hasi berri bati, baina zure gomendixua hori da lider. Gozatzu, disfruta, eta hortik. Horrek eruaten dago bai momentu batzuk saiak momentu gogorrak eruatera, baina beti helburu izatea nabila huitzen, baina disfrutatzeko. Badakite hemendik momentu pasatzen danean, ondo dago naizela, o garaipen etorriko da, o nire helburua beteko da, baina beti gauzak itxia disfrutatzen. Sandortxe gomendixua. Badauko beste bidixotxo bat, ondo esatuko duzu pertsona bat, abertze dagoen esateko. Egiz esan, ume asko pasik, eta beti esatu hotzat behin, hori irekin turrea familia euren bat. Eta dide oso hona hori. Turrera familia zurekin, Peio Garitano jauna. Esaten dozta tardatzen dagoela, baina... Agar, guztoko jaten berai albizite hori mutia, egun baten, da esatia Peio aurten ezin dozu faiago, aurten turrera. Frantzako turra izan behar da txirrindulari batentzat, fokolari batentzat mundiala jokatzia beste gutxienez. Bai, hori da. Azkenean karrera honena da, eta niri asko guztoko jaten parte hartzia, eta bai, Peiok beti esan dago, ez? Bere guztoko gakola, lokatzako txirrindulari batek turrian parte hartzia, eta beregatik be postuko nintzen. Denpori dauko ondion, ez da? Bai, ondiokan bai. Bega, azken galderatxo hori? Zure laguna da Beñat Rezusta, eta berriz irabazi dau binakako txapelketa. Eta hori kuadriakoa nola bizi duzue? Jode, da egoera bat oso politxa da, bat ez be erresa alako. Beñatekin beti ez da irabazten, baina isa beti oso emaitza onak lortzen ditu, eta gainera asko segitzen gau, saiatzen gaz egitzen, eta da disfrutatzen gabiz asko. Horri ikusi ginen binakako txapelketako finalien, kuadrilla, kriston babesa erakutzi zotez guen. Bai, baina hori azkenean finala alako, baina egisa da, nik uste kuadrillak asko jarraitzen dutala, eta finala estanean beste partidu batzutara, eta jente asko juten da, eta gola hor ambiente politxa, eta nik be aldo tenian, etxian nahonian da entrenamentuak eta aldagatzen doztenian, juten naiz, saiatzen naiz juten. Kuadrilla garra mundu dauela, Bergarak, pelotari profesional bat, txirrindulari profesional bat, hori itzela izango da, ezta?
Bueno, gentia gustora da, bintzate plan batzuk ipintzen ditugu, eta bintzat aukeria muten jau disfrutatzeko edo bintzate okuputa goteko. Oso ondo ekipo, hemen txitxiko hau, saio baia denbora gortu jaku, oso lan ona, eskerrik asko, eta zui Mikel, mi esker gurekin egotzearen. Eta zue ikusentzuleok, 5. denbora dizekin bukatu dugu honezkero, hurrengo urtien ikusiko gara berriro, orduan arte.